Euskal Herria Bilduk instituzio ezberdinetan dauzkan ordezkariak elkartu gara Pasaiako badiaren etorkizunaren inguruan hitz egiteko. Pasaiako portua Gipuzkoak daukan porturik garrantzitsuena da, eta Renferekin batera Estatuak utzita daukan infrastruktura nagusia ere bai. Bere eragina Errenterian, Pasaian, Lezon eta beste herri batzuetan izugarria da. Enplegu sortzaile, ekonomia bultzatzaile, gure helburua herritarrak zentroan jarriko dituen eredu berria bultzatzea da. Pasaiako portuaren kompetentzia aspaldi beharko zukeen gure esku, eta lan egingo dugu lortu arte. Gure helburua finean buruan daukaguna Pasaiako portuarentzat, badiarentzat eredu berri eta hobeago bat lortzea baita.